Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Eskerrez? Seguru baietz. Guk ez dakigu eskerrez buruz, Arias kanpo, golik sartuko dugun. Bueno, baina gazteago gera. Beraz, gure debuta ikusi nahi bezu esan bezen aurten, egin gaztea bonoa. Gainera, gu sinatutako 2 kamiseten zozketan sartuko zarete. Behin bakarri gara gazte. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Jerry, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. ¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en San Mamés, hacerlos con el Gaztea bonoa. Además, entráis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Eguerdion, ikusentzule sarioen guzti hori lezamatik. Hementxe, txalo zaparra dartean, Iberdrola Liga hasten dugu, Atletikeko Neskan Liga hasten dugu gaur irailak 9, Atletik Barcelona batega saselako partidua, ligari hasiera emoteko. Hortxe ikusten dozu ez jokalariak zelaidatzen, eta guk zelanez 11koak gogoratuko dugu. Atletiken Joseba Agirrek honako 11koa zelaidatuko da. Ainhoa Tirapu, kapitaina atean egongo da. Sierra, Molano, Ainhoa Damariz, Nekane, Maite, Eunate, Unzue, Erik eta Vanessa Ginbert. Ordezkoetan, Legin ordezko atezaina,
Garazi, Zirauki, Julema, Jone Ibañez, Marta eta Leia. Fran Sánchez, Barcelonako entrenatzaileak, Paños atean, Maria León, Melanie Biki Lozada, Marta Mariona Dugan, Pereira, Jamraui, Andonova eta Martens. Amaikek hori zelairatuko dau. Tajonar izango da ordezko atezaina, eta beragaz batera ulkian, Gema, Alexia, Leila, Barbara, Busagli eta Claudia. Zailkapenari begire partidu bakarri jokatu da. Atzo Atletico Madrilek irabazi ineban Espainolen kontra, eta gainotzeko partiduak ondino ez dira jokatu, beraz zailkapenen danak puntu batik. Gogoratu, partidu hau Atletik Barcelona partidua Euskaltelek eskainitako partidu dela, Euskaltel enpresari esker emoten dugula partidua, Atletiken kanal ofizialetan, Atletiken web horrian, baita YouTube eta Facebooken kanaletan edo sare sozialetan Atletik Barcelona partidua ikusteko aukera izango dozue. Hortxe dago Marta Torrejon epailei esku emoten, Barcelonako kapitaina eta baita be geure atezaina Ainhoa Tirapu. Bueno, barriro bementxe gagoz. Lezaman, denboraldi barri bateri hasiera emoteko, ilusioz betetako denboraldia, eta hori Armailetan be ikusten da. Gente asko, gente pilua hurbildu da Lezamara, Armaila biak bete-beteta dagoz, zer esanik ez, hone postasuna emoten dau. Atletikeko nesken partidua ikusten hainbat jende hurbiltzeak, beti garrantzitsua izaten da, eta Iberdrola Ligari hasiera emongo dautzagu gaur hasi, eta maiatzera arte hementxe izango gara, badakizue Bilbao Atletikeko partidua pemoten dugu zala, neskan ape bai, eta lehenengo taldeko Atletikeko mutilen edo gizonen lehenengo taldeko azkenengo entrenamentuak emoten duguz, partidu aurretik egiten daben entrenamentua ateak itxita, beraz, beste urte betez, zeuek gure badozue behintzat. Hementxe izango gara, eta geure ikusentzule sarien guzti hori eskerrik asko benetan, zuekor ez pasagoze, guk hemen ez dugu ezer egiten eta. Venga, txaloak nekanek ipiniko dau Lezaman, baloia jokoan, Atletiken denboraldi barri honetan hau paneska, hau Atletik, eta ia partidu polita ikusten dugun, noren kontra, seguruenik, munduko talde onenen baten kontra, Barcelonak, urtero jokalari barriak ekarri, fitxak eta oso onak ekarri, baina zeden montre, kapaz garagu, segaitik ez, Barcelonare bie, irabazteko, hasi da partidua Lezaman, hasi da denboraldia Lezaman, hau paneska, kortxe salto egiten, Erika Vázquez, hor lurrero joan danekane, Maitek ezin izan daue jaurti, baloia bajatu egin dagoere Amarroik, eskerrera Martens ekerdira, Andonova eskumara, hortxe dago Martens, hori bai bada Martens, auran eunate dauko, eskumatik jokatzen Bartzelonako jokalaria, Martens ekerdiratu egin lekerdiratu Martensek, Ainhoa Tirapuren eskuetara zuzenean, ez dago inungo arazorik, eta Ainhoa katarako dau baloia, Atletikentzat, luze jokatuko dau, geure atezainak, baloia lurrera, atara luze, Ainhoak, Damarisek buruz igutu, Nekanek ez dau baloi hori kontrolatu, azkenean Nekanek buruz igutu, Erikai lastima baloia atzen geltu jako, urrundu Martak Biki Lozadaga jokatu, Maite Oroz baloia berreskuratzeko zorian, azkenean Amarroik atzera, baloia urrundu Bartzelonak, Paparrez kontrolatu, atzetik etorrite Duganek baloia moztu, Barcelona baloia mobi duten, zelai erdian falta, Biki Lozadari egindako falta, Arinatara Andonobak eskerrez, ez da baloi ertara helduko Martens, urrundegi edo luzegi, eta alboko sakea geuretzat izango da, Atletikentzat izango da barriro be. Eunatek atarako dau, geure esker lateralak, internazionala, Espainiako selezioagaz jokatzen dago Eunatek, eta esker lateralak luzatara, Nekanek baloi atzera, buruz baloi hori Andonobak ikutu, kontuz orain Mariona, urrundu egin dugu Vanessa Ginberte, egoazen Nekan neurburrukan, Pereiragaz, abantai guztia, Paños atezainarentzat izango da, eta Paños atezainak barriro Pereiragaz jokatuko dau, Barcelona taldeko zentrala.
Pereira metroak irabaziz. Ederto Damarisek baloia berreskuratu, pasea Nekanerentzat. Nekanek Maite Orozegaz jokatu eskerretik, hor Maria Leonek urteten dautzo. Maite Orozek jarraitzen daue baloiagaz. Maria Leonek azkenean baloia sartu, ederto baloia Erika Vazquezeri emon. Erikak erdiratu ona da erdiraketa, korner! Txaloak Lezaman erdiraketa ona izan da. Azkenean kornerera urrundu dau Barcelona taldeko Melani esker lateralak. Eta Antxedo Erika Vazquez korner hori ataratera. 3. minutuan gauzanean hortxe duzu errepikapena barriro be. Jokaldi ona Atletikek egindakoa. Eta kornerra talde zurigorriarentzat. Joseba Agirre Zutunik. Aginduak emoten. Txaloak Lezamako instalazioetan. Baloia kokatu. Erika Vazquezek. Besobiak altzau. Erikak baloia area barruan ipini. Damaris ez taldu. Sierra bez. Azkenean Morazak baloia ikutu. Baloia Erikarentzat izango da. Mariona korner. Aupan eskak. Marionak baloia ikutu. Hor falta eskatzen dau Biki Losadak. Ez dau Marrazainak banderatxo altzau. Eta Erika Vazquezek bigarren kornerra atarako dau jarraian. Atletikentzat. Azelako ambientia dauen, azelako giroa dauen. Aupa! Besobiak altzau. Erikak. Venga Erika, guazen. Azpitik orain, Nekanek, kanpora, ateko sakia izango da, esan erreza. Baloi hori errematatzea. Eta Paños, Barcelona taldeko atezainak. Ipiniko dau barriro be baloia jokoan. Ipini dau, Pereira. Ez da urtean ariatik. Barriro atara beharko dau. Bari pentsan dut urten dabela. Baina, bueno, nor da epailea, ez dut esan. Marta Frias Acedo, Aragoiarra. Aupa Marta Frias, suerte. Atara dau batazainak. Pereiragaz, jokatzen zentralak. Erdira, Biki Losada, honek buelta emon. Maria León. Pereira baloia urrundu. Ederto baloia moztu hor Ainoak. Maite estaldu, harina goldu dalako Marta. Bez taldera hor eskerti Marionarentzat, abantel guztia Ainoarentzat da, eta Ainoa tirapuk baloia berreskuratu. Barriro be baloia jokoan ipintzeko Atletikentzat. Aurrera. Luze jokatu, azpitik, Damarisek salto egin, buruz ikutu. Urrundu egin daun Maria Leonek. Baloia gaze Jamaraui. Pentsen edo tolan esaten dala. Jamaraui katarako dago ez, azkenean itxi egingo dutzo Pereirari atarateko. Pereirak luze Melaniren kontrola, esker lateralan jokatzen. Ederto Moraza presiñoan, oso ondo Ainoa, baloi ekutu. Pase hona kontuz hor Dugan bakarrik geltzen dalako, Dugan geurtik, korner. Oso ondo Ainoa. Azelako geldiketa egin dauan Ainoa tirapuk. Dugan bakarrik gelditu da, area barruan. Eta bere jaurtik eta Ainoa gelditu da, hortxe dozu errepikapena barriro. Ondo jortzen da, eskua ederra tara dago Ainoak hor. Oso ondo gero atezainak. Kornerra Bartzelonak atarako dago, azelako arriskua daukon talde honek, Gorgoian itzelesko arriskua dauko Barcelona taldeak. Eskobiak altzau, kornerra atarako dau, talde Kataluniarrak, eskerrez atarako dabe kornerra. Area barruan ipini, urrundu egin dago azkenean Vanessa Ginbertek, Eunatek buruz ikutu eta alboko sakia barriro be talde Kataluniarrarentzat izango da. 6. minutua oraintxe bertan bete da, ez dago aldaketarik markagailuan, bapesna jarraitzen dugu. Biki Losada baloiagaz, Biki Losadak erdiratu, Duganek buruz ez dago ikutu eta azkenean ateko sakea. Hor Marionak baloia gora, eta ateko sakea izango da Atletikentzat. Bueno, bete da 6. minutua, 7. gagoz, eta Lezaman jotake irabazi arte, Dino Armailak. Oso giro ona, Badino barriro be, ume asko, familia asko, partidu ikusten, ona, hori ona da. Buruz ikutu hor, Ederto Unzuek. Baloi azkenean, urrundu Ainoak, Biki Losada. Biki Losadak buelta, Marionarentzat, Marionaren kontrola ona, Sierrak hor urten. Hortxe Mariona jarraitzen du baloiagaz, Unzuek urten dutzo, Sierra jarraitzen dau, epaiak ez dago eserra dira eskua.
Bai, hor esku egonda Pereiraren eskuan jo dau baloiak, epailak ez dago ezer adirazi. Hortxeago Martensek erdira, Biki Losada, Barrio be Martens, kontuz eskumatik, Ainoak urtengo deutzo. Ederto Ainoak, beste Ainoari bere tokaiari emon, eta Ainoak eskerrez baloia urrundu, alboko sakea Bartzelonarentzat, adi egon dago hor. Ainoa zentrala, besoak zabalik Joseba Agirre, eskuan jo deutzalako, protesta egiten dago eta izan da. Hor Andonova baloiagaz, Andonovak baloia zapaldu, pasea ez da ona izan eskerrak, Marta Torrejon ez da baloia horretara heldu, eta baloia Atletik entzat izango da, talde zurigorriak berreskuratuko dau, Eunatek atarako dau, alboko sake hori Joseba Agirreren taldearen zat, momentuz lezaman, ez dago hortxe duzu Barrio be, bueno, argite garbi, eskuan jo deutzo. Eunatek atarako dau. Alboko sake atara Erika jokatu, Erika Paparrez kontrolatu, Bizkarrez jokatzen Erika Vázquez, atzera Ainoari, Ainoak baloia urrundu, Nekanek buruz ikutu da, abantaila hor Marta Torrejonentzat espargatu Pereira da, eta Pereirak baloia atzera atezainari emon, Paños atezainari, honek Maria Leonega jokatu. Maria Leonek eskerrez luze, Martin Stope gurean kontuz boteagaz, Ederto Eunatek buruz, atezainari emon, Txaloak esker lateralari, eta Ainoak Barribe baloia lurrera bota duganen presiño dalata, luze jokatu, Ainoa Morazak ezin izan dago baloia kontrolatu, Melanik horre baloia mobidu Atletikek berreskuratu, eskumatik Sierra jokatzen, Sierrak erdiratu, urrundu egin dago Maria Leonek, buruz ikutu Barribe Unzuek, Erika Jaurti eskerrez, kanpora! Jaurtik eta hona Erika Vázquezek egindako eskerrez, bote emon deutzoganera, atezainari esan, erreza eta baloia gitxigaitik kanpora urten dau, hortxe dozue Barrio berrepikapena, Erika Vázquezek asko pentsau barik, eskerrez Jaurti, eta baloia gitxigaitik kanpora joan da, Pereirak eskerrez baloia urrundu, hor buruz ikutu daue Andonovak, baloia Amaraui, baloia Martensek jokatu eskumatik barruantza doa, pasea orain Melani dagoan tokira, esker lateralak Jaurti egin leke kontuz, pasea Marionarentzat, Marionak eskerrez erdiratu, Ederto, oso ondo Vanessa egin bert, baloia urrundu Vanessa, bajatu Erika, Paparrez, Ederto, guazen kontra zoagaz, irubiren kontra, hortxe, joan egin jago kontrola, lastima, venga, ez da zepasetan, Amaraui baloiagaz, Amarauiren pasea dugan entzat, ez da alduko dugan, inundik eta jora be, eta baloia Inoaren entzat. Bueno, partido oso politik ikusten gagoz, talde haundibi, jokalari osonak dago zelaian, eta hori gero igarri egiten da, Atletiken aldeko joak, Lezamako instalazioetan, eta momentuz markagailuan 10. minutua bete danean. Ez dago golik, buruz ikutu hor Maria Leonek, Erika helduko da, ia baloia bajatzea daukan, buruz ikutu Erikak, Nekan ez talduko, Maria Leonek urrundu, Erikak baloia atzera Ederto Unzuek Damaris eriemon, Damarisek eskerrera Maite Orozek buru altzau, pasea ona da Morazarentzat, lastima ez taldu Ainoa Moraza. Ona zan, Maiteren pasea, baina Ainoa Moraza ez taldur, botetxoa eman dutzo baloiak, abiadura hartun dau, hortxe dozue Barrio be, errepikapena. Pasea ona da, baina hor bote egiten dau eta abiadura hartzerakoan ez taldu Ainoa Moraza. Pañosek atarako da, Bartzelonako entrenatzailea neupe, Ederto. Atezainak, jokalariei aurrera joateko. Pañosek atara, luze, Damaris hor salto egiten Amarauigaz, baloi azkenean Unzuek ikutu eta aurrera, Maria Leonek eskerrera, Martens egaletik jokatzen, Eunate doko aurrean, pasea ona da Andonovaren zat, Andonovarea barruan kontuz, Andonovak lurrera joan da Ainoa, Andonova Jaurtik gora. Eskerrak, baloia gora joan dan, hor Ainoa lurrera joan da, ondo gurutzatu da, izkin egin daue Andonovak eta eskerrez bere Jaurtik eta gora joan da. Eta postuten gara gora joan dalako. Hortze dozue Barrio berrepikapena ondo egin daue, hor erregatea ona da, baina gero eskerrez gora doa baloia, hobeto guretzako. Ainoak atarako dau, ateko sakea, Atletikentzat. Luze atara Ainoak, hor buruz ikutu dau Martensek, baloia Eunatek urrundu, Biki Losadak, Martensek buelta emon, Erikagaz burukan, Marta katzera Pereirak
Eskerrez aurrera, Maite Oroz ez taldu, Biki Losada bai, baloia Damaris ebreskuratu. Falta. Amarauik, Damaris egindako falta. Amaraui, ez da izan esan den. Bueno, parkatuko ostazua. Erika Vazquezek baloia ipiniko dau jokoan, Eunate duko inguruan. Erikak eskumaz edo Eunatek eskerrez. Hortzeagoz, biak berbetan. Giza esiak, atxerago joan behar dau. Azkenean Erikak atarako dau. Are barroan ipin Erikak. Buruz ikutu dau Pereirak. Martens lurrera falta. Bueno, nire zalantza daukataz, nik ustotor burrukan Eunate eta Martens. Eta igarri dagoanean eskutxuak atzean, bere burua bota eta, bueno, errezena, epaileak falta dirazi dau. Hortxe dozue barriro be. Bueno. Azkenean epailearen zabe horixe da errezena. Lurrera dagoanean, falta dirazi eta arazoak kentzen dozuz. Maitek Eunateri emon, Maitek aurrera, Nekanek eta Erika azkenean baloia galdu. Biki Losada, kalboko sakea, Bartzelonaren zat. Marta Torrejonek atarako dau, eskuin lateralak. Andonobak jokatu, Marta, Maiteren gorputzen jo, alboko sakea barrio be, Bartzelonaren zat. Marta atarako dau, Andonoba duko inguruan. Euskaltelek eskenitako saioa, Euskalteleri esker, remoten dugu Atletik Bartzelona, partidu handi hau, Slanez, eskerrak emon, Euskaltele enpresari. Eta Eunatek atarako dau, esker egaletik alboko sakori. Atletiken aldeko joak, Nekanek buruz hor falta dago. Martensek, bueno, inkia altzeu dau, epaileak ez dago eserra dirazi. Eta Martak atarako dau barriro be alboko sakea. Hor Biki Losada jokatu, Andonobak buelta emon, Melanik eskerretik. Pasea Marionaren zat, Marionak aurrean sierra duko, Marionak erdiratu, dugan ez taldu baloi horretara Erika bai. Venga, guazen Erika. Azkenean baloia Biki Losadak berreskuratu, Bartzelonaren zat, Melanik besta aldera, Martens tope gurean. Martensek baloia kontrolatu, Eunate duko aurrean. Hortxeago Martens, oso ondo Eunate. Ainkia sartu korner. Ederto defentsa lanetan Eunate. Eta hortxe edo Andonova, korner hori ataratera, Bartzelona talderen zat, partiduko lehenengo ordu laurdena bete danean, momentuz behintzat, markagailuan ez dago golik. Andonova atarako dau kornerra, Bartzelonaren zat, eskuin aldetik edo Atletiken eskerraldetik, eskerrez, are barruan ipini, itxudoa, edertu kubila sartu dau Ainoak, baloia Ainoa Morazak gehiago urrundu dau, eta azkenean alboko sakea, ez dago alboko sakerik, Melanik baloia berreskuratu daualako Bartzelona talderen zat. Maria Leonega jokatu, Maria Leonek, Biki Losadari emon, baloia zapaldu Biki Losadak, hortxe dago Pereira karea barren ipini gure, urrundu egin dago Ainoak, baloia Morazari etorriako. Morazak Erikaga jokatu, Erikak atzera, lastima, Unzuren pasea ona salako, Maite Orozek berreskuratu, Damarisek atzean itxi dau, Martens, oso ondo Damaris, baloia Eunateren zat, buru altzau, atzean itxi Martens, hortze Eunate, pasea ona Nekane, lastima, Maite Orozek eta baloia horretara alduko. Marta Torrejonek baloia paino seriemon, eta atezainak aldizen dabe moduan urrundu. Damarisek buruz ikutu. Amarauik pebai. Urrundu Bartzelonako atzelariek, baloia Unzueri helduko jako. Ederto, baloia zabaldu. Sierra dagoan tokira. Sierrak baloia zapaldu. Ainoa Sierrak, barrio be Unzueri. Unzue pasea ona, Erika estalduko baloia horretara. Ondo grutzatu dalako Maria Leon eta ateko sakea. Bartzelonaren zat. Bueno, amazazpigarren minutuan gagoz, Lezaman ez dago golik, baina partidu polita ikusten gagoz. Atletikek bapez, Bartzelonak bapez, eta ateko saki atarako dau Bartzelona taldeak. Painosek, Atletik ondo kokatuta zelaian.
eta Lezaman kantetan, hemen gaude Atletiken alde. Ba, klaro, Pañosek atarako dau. Luze, Bartzelonako atezainak, Damarisek buruz ikutu. Mariona eta Sierra burrukan. Azkenean Marionak baloia berresuratu Bartzelonarentzat. Baloia erdira, Biki Losada. Losadak buru altzau. Hemen dator Martens baloiaren bila. Andonova katzera, Pereira jokatu. Pereirak erdira, Amarauik eskerrera, Melaniren kontrola, Bartzelona orain baloia mogoi duten, Maria León. Metroak irabazi, Maria León orain Atletiken zelaian. Pase askumara Martens entzat, eunate dauko aurrean, hortxeago Martens, atxan itxugure dago eunate, ez tozuzuke eunate atxan izten hain errez. Jokaldi egin gure izan dau, Martensek, baina oso ondo eunate, oso ondo defentsa lanetan, geure eskerre laterala, eta teko sakia geuretzat izango da. Atletikentzat, hau paneskak. 19. minutuan gagoz, Lezaman, eguzkia, euraldi ederra. Eta igartzen da, Bartzelona dela, lehenengo partidu dela, eta batez beguraldi bikain egiten dagoela, jente pilo dagoelako. Morazak buruz ikutu, Erika Vázquez, horre baloia galdu egin dago geure jokalariak, baina teko alboko sakeak geuretzat izango da. Joseba Agirrek, baloia eunate biemon. Maite Oroz, Maite Orozek erdira, Vanessa, Banek bestaldera, ederto kontrola Sierrak, Vanessa Ginbert barriro be, Dugan presiñoan, erdira pasea, hortxeago Ainoak zabaldu eunaterentzat, hor joan egineko apurua kontrola falta. Martensen falta eunateri, kontrola joan egineko, baina falta egondalako. Eunate katara, ez, ondin ez da batara, Ainoak atarako dago. Baloia kokatuko dago, Atletikeko zentralak. Aukera maikakoan. Ainhoa P, zentral moduan jokatzeko. Luze jokatu Ainhoak, ez da ona izan, Vanesak baloi ekutu, Dugan eta Vanessa. Banek baloiatzera Sierrari, Sierrak atezeinari emon, eta Ainhoa tirapuk baloia urrundu. Damarisek salto egin hor Maria Lonegas, baina Mariak baloia ikutu. Andonovak bestaldera, Biki Losadak zabaldu, Mariona dagoan tokira, aurrean Sierra duko, hortxe dago Mariona ere barruan sartu erdiratu, eta korner. Azkenean Unzuek baloia kornerera bota dau, eta Bartzelonaren aldeko kornerra izango da 20. minutua bete danean, bagoaz 21. minuturantza, eta Bartzelonak kornerra atarako dau, ontxe dago Biki Losada, korner hori atarateko prest. Besobia gurutzatu, estrategiasko jokaldia egingo dau, talde kataluniarrak. Gisa esian Moraza dago, korner hori ataratera doa Biki Losada, aria borran ipini, eta gola. Geure atean sartu dugu uste dut Ainhoa izan dela. Lastima. 21. minutuan, Bartzelona aurreratzen da markagailuan. Zoritxarreko jokaldia, nik uste dut Ainhoak bere atean sartu dagoela, hortxe korner atatzen dute. Ez dakit. Nik uste dut Ainhoa izan dela, baina bueno, venga Atleti, bardin je. Bapes eta bat, Atletiken aldeko oiuak. Bartzelona aurretik ipintzen da. Venga, neskak, bardin ja, ondin jo denbora asko daukogu eta markagailu hori buelta moteko. Damarisek luze jokatu gure, Duganen gorputzean jodo baloiak. Atzera Vanessa Ginbertega jokatu, Vanessa Ainhoa, atezeinari. Hone barrioe, Vanessa Ginberteri emon, hortxe Vanessa, baloi ataraten, luze jokatu, Erika, azkenean urrundu egin da Melanik, eta alboko sakea, Atletikentzat izango da.
Sierrak atarako dau, alboko zak hori atletikentzat, metroak irabazi talde zuri-gorria. Venga, guazen neskak, dondino denpora dagota. Erika Vázquez eskumatik, gurutzatu eginda Maria León. Azkenean baloia Melani Diemon, Melanik baloia urrundu, Andonova korpoz Marionari itxi. Presiñoan hor Sierra, baloia Martensentzat, Eunate lurrera falta. Eunateren falta Martenseri. Eta baloia Bartzonak ipiniko da jokoan 2 kilozadaren bitartez. Marta Torrejonek atzera, Pereirak erdira, hortzi dago Amarauik eskerrera jokatu, Melanigaz, Melaniren kontrola ona, Atletik orainatzen sartunda, erdiratu Melanik, Marten zelduleike buruz, kanpora. Erdirak eta ona izan da orain, Melanik egindakoa, hor bote eman dutzo Martinseri, burua sartu, eta baloia kanpora joan da, zorionez, 23. minutuan gagoz, eta Bartzelona papes eta bat irabazten dago, orain dela gitxi, 21. minutuan, gola lortu da balako talde kataluniarrak. Ainoa tirapukatara, hor buruz ikutu du Martensek, Ainoak urrundu, Martensentzat izango da barriro, Maito Oroz dator defentsa lanetan, erdira Amaraui gehiago, 2 kilosada, hor falta eskatzen dabe, Atletiko jokalariak, ez dagoela zerdino, epaileak, Maria Leonek Melanik jokatu, Melanik buru altzau, eskerrez erdiatu Melanik, Dugan ez taldu, hor falta dago, klaro dagoela falta. Duganen falta egonda, Ainoari, eta baloia barriro be geuritzat izango da. Atletikek atarako da, benga neskak, guazen. Denpora sobran daukagu eta 24. minutuan gago, sondino, lehenengo zati honeri 21 minutu falta jakoz. Ainoak luzeatara, buruz ikutu unzuek, Melaniren baloia, Melanik baloia urrundu, Dugan eta Banek baloia buruz ikutu, ez da Damari zeldu, azkenean Amragui baloiagaz, Martensek baloia Andonovari emon gure izen, ondo gurutzatu da Ainoak beste Ainoari emon, Ainoa tirapuk baloia Eunatek erdira, unzuek, Banesagaz, txaloak Atletik entzat, Sierra, venga, guazen eskak, metro doko zaurretik Sierrak. Hortxe Sierrak Erika baloia eskaduten, baloia zabalde egin dau Sierrak, unzueri emon, harinago jokatzeko dino Joseba Agirrek abiadura eskatzen dau, Ainoa Moraza, pasa Erika Vázquez entzat, nekan helduko da! Jokoz kanpo, eta mina hartu dau nekanek, baina jokoz kanpoko marrazainak endratxo altzau dau, baina ondo dago horrak gora joatea, goian agertzea, Atletikek apur bat sinisteko, baietz, posible dela, hor nekanen lurran dago, eskumak orkatilean mina hartu dau, itxaron daigun, espero daigun, eserrez izatea hortxe dozu errepikapena barriro, horreztan nekane heltzen, eta golpe hartzen dau paino zatezainagaz, eta eskuin orkatila horretan mina hartzen dau. Bueno, itxaron daigun, nekanek eserrez izatea, venga, neka, oazen, behar zaitugu eta ure edaten orain, jokalari guztiak bero egiten dau, ezetasuna beba da goitzela. Eta jokalariak zelanez, aprobetxa egiten dabe, ure edateko. Bueno, zutundu da neka, txaloak beretzat. Opa, nekane. Errekuperatu da, eta beraz jokatzeko moduan dago, jokalari guztiak zelaira. Eta Pañosek, Pereira, Amrauik Marta Torrejonega jokatu, atzera honek, Pereira zentralari, 2 kilosada, baloi eskatuten hortxe dago Losada, baloi eskerrera, Melani dago antokira, Melanik baloia atzera barrio be, 2 kilosada, Marionagaz jokatu, Melani, baloi orain mogi duten Barcelona, Amrauik atzera, Martensek erdiratu,
Urrundu egin daue Sierra, jaurtik kanpora. 2 kilosaren jaurtik eta kanpora joan da. Eta ateko sakea geuretzat izango da berriro be. Atletikentzat izango da, 27. minutua. Nekane ondinoan ikusten dugu minegaz. Ia jarraitzeko arazorik ez daukan geure aurrelariak. Eta Ainoa tirapuk atarako dau. Ateko sake hori talde zurigorriarentzat. Ainoak luze atara. Damarisek salto egin raioa falta. Bai. Ez egin protestarik ze falta da. Eskuak ipintzen badira salto egiterakoan atzetik. Bizkarrean falta da. Behintzat txikitan hori erakutsi eskuen. Erika Vazquezek atarako dau falta hori. Hortxe, dinotzu epaileak. Baloia, emoten dau, Erikak luze jokatuko dauela. Galtzerdiak egon, belaunenetik. Txistua jo dago epaileak. Eunaterentza pasea, azkenean inok ez dago ikutu, hor Marten Segaz burrukan egon daunate. Eta ateko sakea izango da Bartzelonarentzat. Atara Pañosek, Maria Leonegaz jokatu. Maria Leonek erdira, Andonovak Melaniri zabaldu, deskarretik jokatzen Bartzelona, Maria Leonek ez dauko pretsiarik, Pereira beste zentralari, metroak irabazi zorain Pereira, hortxe dago Maria Leon, eskerrera Melaniri emon, Melanik barrio epa Nekanek ezin dago. Ezin dago Nekanek. Nekanek ezin dago. Bueno, bota baloi ganbora. Nekanek ezin dago. Lastima, Katxiz. Bera bakarri lurrera joan da. Orkatila mindauko Nekanek. Eta, emoten dau, Joseba Agirrek leheneko aldaketa egin beharko dauela. Jo, lastima daba, Venga, batxaloa Nekanerentzat. Opa, Neka, animo. Zerrengo dugu, Full alakoa da, eta kirola. Alako jokaldi baten. Nahiko lur jota doa Nekane, eta logikoa da. Txaloa Nekanerentzat. Venga, Neka, animo. Emoten dugu Julemak urtengo dauela. Lur jota doa, negarrez doa, gizagia. Venga, errekupereko zaratan Nekane, ez da zer pasetan. Baloi azkenean bueltau. Orain beroketa zoiak egin beharko dauz Julema guztot izango dara, ez dut ikusten, baina logika baten barruan Julemak urten beharko leuke. Eta orain atleti Amar jokalarigaz jokatzen. Baloiagaz Maria Leon. Maria Leonek eskerrera, Melani dagoan tokira, atletik badin jugu orain Amarregaz dagoalan Nekane lesionatu dalako, 2 kilosadak, Melani Riemon, Sierra kurtetan dutzo, Edarto Sierra defentsa lanetan, eta alboko sakea, talde Kataluniarrak atarako dau. Prisabarik orain, Melani, Julema izango da, urtengo dauena, eta aldaketa, Nekanek ja urten dau, ez dago zelaian, Julema sartuko da, venga Jule, suerte, zeuretzape, txaloak, Julema korrezentzat, jokatzeko aukera izango dago, eta Julema zelaian dago. Bartzelonak alboko sake hori atarako da, hortxe dago Melani. Alboko sake hori atarateko. Jokatu Andonobagaz, Andonobak baloia zapaldu, Melani barriro be. Erdiatu eta Morazak baloia ikutu alboko sakea. 32. minutuan. Bartzelona ez dauko preserik inundik eta inora be orain alboko sakeak atarateko, Papes eta bateko negaz ondo dagoz. Hortxe dago Biki Lozada.
Baloia erdira, Marionak duganega jokatu, hortxe Andonova erdiratu eta Ainoak buruz ikutu, Eunat helduko da baloi horretara, Eunatek ederto metroak irabaziz, hor falta begonda, baloia zapaldu Eunateko ondo, baloia Maite Oroz idemon, txaloak Eunaterentzat, Maite Orozek baloia zapaldu aurrera Erikarentzat, ez da ona pasea, Marta Torrejonek ikutu, Damarisek buruz, Martak barriro be, Damarisek buruz, ia baloi horretara Julema altzen da, heldu da Julema korrez, venga, ez du baloia kurten da, hortxe Julemak, baloia zapaldu, buru altzau, erdira da Julema, ederto, Maite Orozek unzuek, Damarisek jokatu gure, urrundu egin daun Martak, baina baloia Vanessa helduko jako, Atletik orain nagusi da zelaian, luze Vanesak, Ainhoa Moraza, bizkarrez jokatzen, falta, venga, guazen eska, guazen Atletik, orain ondo jokatzen, talde zurigorria, falta Atletiken alde, 33. minutuan gagozanean, 12 minutu falta jakoz, lehenengo zati honeri, igual usatu egingo dauzuz errepaileak, zehor nekane lesinatu danean, egon da lurrea minututxo bat eta aldaketagaz, emoten dau minutu behar usatuko dauala. Epaileak, baloi hori zuzenean, painoz, atezinari helduiako, eta honek baloia Maria Leoneri emon. Maria Leonek aurrera, hor burukan Sierragaz falta, Marionari egindako falta, Sierrak, eta baloia Barcelonak ipiniko dau jokoan. Mariak ipiniko dau. Maria Leonek, Biki Losadak jokatu. Biki Losadak Pereira. Atletikek aldaketa bat eginda gogoratu, nekane lesionatu egindala, eta Julemak urten da, Julemak atzera Mariari, edo Maite Orozeri. Maite Orozek falta, gogorra barriro be. Bueno, a ber, txartelak atarateko, ez da zetan falta gogorra izan behar. Ia irulau jarraien egiten baduzuz, orain bai epaileak, Marta Frias epaileak, tokaiari Marta Torrejonek izan dutzo, azkena dela, ja badaroz Marta Torrejonek irulau. Ainoak, ipiniko dugu baloia, jokoan, luze jokatu Ainoak, Julema estaldu, Marta Torrejonek ikutu, Damarisek Erika Vázquezeri, Erika gehiago zabaldu Eunateri, baina Martensek baloia atzera Marta Torrejoneri emon, Biki Losada, baloia berreskuratu Damarisek falta gagor, hombre! Martens, eskun bati jokatzen. Oso ondo baloia berreskuratu Atletikek, Ainoa zutundu, baloia zapaldu, emon baloia unzue da, falta, bai. Bueno, ez egin protestari, ze falta garbia izan da. Harin atara unzuek, Vanesak bestaldera, Sierraren kontrola, erdiratu Sierrak, baloia zuzenean Bartzelonak berreskuratu unzuek, Ainoa Moraza, baloia galdu, gozeago Anrauik luze, Marten zentzat, Eunatek baloia berreskuratu. Euskaltelek eskainitako saioa, Atletik Barcelona, Bapes eta bat markagailuan, Erika Vázquez eskerretik, aurrean Marta Torrejon, hortxe Erika Vázquez, area barruan sartuko da Erikak erdiratu, zuzenen kanpora, lastima. Ez da erdiraketa ona izan, eta teko sakia izango da Barcelona entzat, 10 minutu, 45 minutu heltzeko. Baleiteke minutu bat belu usatzea epaileak. Maria Leonek Biki Losadak baloia Marta Torrejoneri emon. Erdira, hortxe dago Andonova Biki Losadak bestaldera Melanirentzat, kontrola ona, hortxe dago Marionak buelta emon, Ainoa Moraza dauko aurrean, presinuan, atzera Pereirak Marta Torrejonega jokatu, hortxe dago Martens, Eunate aurrean, Martensek atzera, Marta, Erika Vázquezen presiñoa, Martens, ez du lekuri topetan Bartzelonak orain, Biki Losadak erdira Maria Leonentzat, Maria Leonek beste aldera, antxe dago Marionaren kontrola ona, badbiko egin Anrauigaz, Anraui, Biki Losada, buru altzau Biki Losadak, Maite Orozen gorputzean baloia jo, Marta Torrejonek baloia zapaldu, Losada luze Duganentzat, ez dago jokoz kanpo, kontrola ona Duganek, area barruan, aurrean Ainoa duko, pasea atzera, Andonova jaurtik kanpora.
Jokaldi hona orain Bartzelonak, baina Andonovaren jaurtik eta hori kanpora joan da zorionez, eta teko sakia izango da Atletik entzat. Benga, guazen, azkenengo alegin txori, 37 minutuan gagoz lehenengo zatian, eta Bartzelona aurretik hortxe dozue barrio berrepikapena, duganen kontrola oso ona izan da horre, area barruan. Bapes eta bat Bartzelona irabazten 21 minutuan, lortutako golari esker, Damarisek buruz ikutu, Julema Pebai, ia maite baloia bakatzerik daukon, azkenean baloia urrundu egin daue Bartzelona, falta eskatzen dabe, ez dago faltarik. Eta baloiagaz, Bartzelona, Unzuek baloia berresuratu geuretzat. Unzue baloiagaz, pasea eskerrera oso ondo, Ainhoak erdiratu, ez dago inor, Martak baloia urrundu alboko sakia. Benga neska, guazen! Txaloak lezaman, Atletikeko neskentzat. Eunatek Erikagaz jokatu, Erikak atzera, Eunateri barrio be, Eunatek maitro zinguruan dauko, erdiatu Eunatek, urrundu egin dau Maria Leonek, baloia Marionari helduko jakoa kontuz kontra zoagaz, honek harin urteten da beta. Mariona eskerretik jokatuten, horre pasea dugan entzate, Ederto Banesa, Julema hor burukan Maria Leonegaz, Melanik azkenean baloia atzera atezainari emon, eta Paños atezainak, nasaitasunez baloia zapaldu eta Pereiragaz jokatu, beste zentralagaz. Pereirak Marta Torrejon. Baloia zabaldu Marta Torrejonek. Andonovak atzera. Azkenen baloia Paños entzat. Eta Pañose Pereirari. Anraui. Anrauik baloia zabaldu Marta Torrejon. Anraui barriro be, burua altzau. Besta aldera, Marionagaz jokatu gure Jokoz Kampo, bai, Jokoz Kampo garbia. Marrazainak bandera etxoa altzeu dau. Eta baloia geuretzat izango da. Ainhoa tirapok ipiniko dau baloia jokoan. 39 minutua laster beteko da. 6 luzapena lehenengo zatiari amaiera emoteko. Eta nik esango nuke minutu bat luzatuko dauela. Nekane lesionatu egin dalako, eta, baldaketa bat begon dalako, beraz, baliteke, 56 minutura heltzea. Hor falta eskatzen da Ainhoak, epaileak ez dago ezer ederazi. Maria Leonek baloia urrundu, eta alboko sakea Atletik entzat izango da, zelai erdian. Sierrak atarako da, eskumatik alboko sakori, atara Ainhoa Morazagaz jokatzeko, Atletiken aldeko iuak, baloia Bartzelonak berreskuratu, Marionak atzera, hortxe dago Biki Losadak baloia mantendu egiten dau, pasea Marionaren zat, eskerretik jokatzen orain Bartzelona, Atletik atzera bueltetan, Biki Losadak erdira Pereiraren zat, zentralak baloia eskumara zabaldu, hortxe dago Marta Torrejonen erredirik eta Ainhoa, hori zuria da, dugan ez taldu. Eta Damarisek urrundu. Parkamen askatzen da Ainhoa tirapuk. Menga Jule guazen. Maria Leonek Melani diemon. Ainhoa Moraza aurrean. Melanik erdira. Biki Losada. Biki Losadak. Bestat, luzegi. Martens ez da baloi horretan alduko. Ainhoa tirapuk bai. 5 minutu gehi luzapena hortxe dozu errepikapena. Lehen ez da dugan baloi horretara heldu, zorionez Atletikek baloia urrundu egin dau. Ainhoa tirapuk, luze, Damarisek falta eskatzen dago. Bai, falta dago, eskuak ipintzen badozuz, Anrauik protesta egiten dau, baina eskuak ipintzen badozuz, falta da. Atletiken aldeko falta. Hortxe dago Erika Vázquez. Maite Orozegaz batera. Azkenean Erika Vázquezek erdiratu, ona da erdiraketa, lurrea joan da, Julema, hemen ez dago bar. Azkenean baloia atezinen entzat, hor lurrea joan da Julema. Ez da barriro be zozer ikusteko aukera daukagun, errepikapen horretan. Hemen dago ugari, geurea realizadore lanak egiten. Hortxe dago errepikapena ber.
Bueno, ez dakit. Hor zer arraroa badago. Dugan baloiagaz, Eunatek baloia moztu, oso ondo, Ainoari emateko, eta Ainoa tirapuk baloia urrundu. Julemak buruz ikutu, hor burrukan 2 kilo zadagaz. Anrauik baloia Marionari, Marionak 2 kilo zada, honek eskerrera Melani dagoan tokira, Melaniren kontrola ona izan da, baloian Rauiri atzeratu, hortxeagoan Raui, Erika Vazquezen presioa, Maitek azkenean baloia berresuratu Atletikentzat. Erika, Maite, badikoa falta. Eta ja txartela izan beharko litzake. Erika jarretzen dau baloiagaz, eskumatik, Erikaren pasea, ona Julemak korrezentzat ez dago jokoz kanpo, Pereira aurrean, Julemak erdiretu Erik heldu, jo, lastima. Lurrean dago Atletiko jokalaria, Marionak ez da baloia kanpora botako. Eta azkenean zierre bota dau. Txartela ez da bineo ikusiko la. Txartela ikusiko dau Melanik. Melanirentzat partiduko lehenengo txartela. Hor Maiteri sarrera gogorra egiterren. Eta Bartzelonako aulkitik nik dana esan behar badot, edo ikusten dutena esan behar badot. Sigue. Lurrean egondanean Maite Oroz. Hortxe, ia barrio hortxe duzu errepikapena. Hor falta garbia da. Melanik eginda. Baina, bueno, momenturen baten, guk baloia kanpora bota dugu. Bueno, horren sartuko. Bakotxe bere irizpide duko, Zesarritan, partidu aurretik, entrenatzaileak eta euren artean berba egiten dabe. Edo delegatuak eta, bueno, bakotxeak bere teoria dauko, ez da? Badagoz, entrenatzaile batzuk, eurek partidu hasi baino lehenago esan dabe, nire taldeak ez dau baloia kanpora botako, epaileak gelditu beharko dau. Bueno, hor azkenean eskaraz hartuko. Beraz, bueno, baloia Bartzonak, moten dau dinonik, baloia bueltuko dabela hori bai, kiroltasunez, baloia bueltau egin dabe. Eta baloia zierrak barriro behatzera Vanessa Ginberteri emon. Vanessa Ginbertek hortxe, Ainoa baloia jokatuten, eskerrera Eunateren kontrola ona, aurrean Martens dauko. Atzera, kontuz baloia galtzeko zorian Duganek atarako dago alboko sakea, eta hor min hartu dauena Martens izan da. Nik ez da Erikak zapaldu egin dauan. Marta Torrejonek atara. Pereira erdira. Maria León baloiagaz. Presioan ondo Julema. Atxan itxi daue Julema. Erdira Anrauik Marta Torrejonegaz jokatu. Biki Losadak buelta emon. Pasea hor Martensegaz jokatu gure, Martens eta Eunate, azkenean baloia Martensentzat, atzan itxido Eunate, area barruan sartuko da Martens, kontuz atzera pasea, urrundu egin dau Sierrak, arriskoa jarraitzen dago Ondino, Andonova, hor, jokoz kanpo. Dugan jokoz kanpo egonda, Marrazainan banderatzu altzau da. Bueno, betera 45 minutua, eta minutu bat bai luzatuko dago. Nik pentsatzen dut, minutu bat luzatuko dago ala, eta 46 minutura joango garela. Hortxe dago saioa delegatua, ez bi. Bueno, 47 dagoaz. Minutu bi luzatuko dauz, Nekane hor lesionatu danean lurrean egonda, aldaketa begin dau Atletikek, eta beraz minutu biko luzapena. Hor falta, bai. Andonovaren falta, Maite Orozeri. Protesta egiten dabe Bartzona taldeko jokalariak, baina falta garbia izan da. Ainoak atarako dau, falta hori luzapenean goagoz, gogoratu. 47 minutura goazela. Atara, Luzegia pase hori. Bueno, tranquilo gaite zen. Ze azkenean Atletikek hori ze behar dau. Alboko sake atarako du Bartzelonak, Atletik goian. Presiño egiten. Marta Torrejonek atara, 2 kilo zadaga jokatu. Martak baloia urrundu. Horre Damaris eta Mariona.
Azkenean Damaris ikutu, 2 kilo osada barrio behan, Rauiri, honek baloia zabaldu, Melanik eskerrez, Martins tope gurean, ederto Ainoak buruz ikutu, Eunate eta Martins, azkenean Martinsek eroango du baloia, ara barruan Martins kontuz ez faltarek egin, Martinsek erdiratu, eta kanpora Marionak, gufa, eskerrak. Jokaldi arriskutsua eta Marionaren jaurtik eta eskerrez kanpora joan da, eskerrak eta partidu edo jokaldi honegaz, hortxe duzue barrio berrepikapena, Marionaren eskerkada kanpora joan da zorionez, eta emoten dau, 15 segundu falta dira, eta emoten dau amaitu egingo dela lehenengo zati hau, bapeseta batekoagaz. Epailea erlojari begire, Banesa hor Duganegaz burukan, kontuz Bane, Duganek jaurti, Ainoaren eskuetara, eta amaitu egingo da partidua. Lehenengo zatia, parkatu. Amaitu da, bagoa zatzen aldira, bapeseta bat Bartzelona irabazten, atzen aldira goaz, laster bueltako gara zeuekaz, bigarren zatia zuzenan eskaintzeko. Honek azkenean baloia sartu, ederto baloia Erika Vázquez Eremon, Erikak erdiratu hona da erdiketa, korner! Txaloak lezamanen. Azpitik orain, Ekanek, kanpora, ateko kontuz hor Dugan bakar geltzen delako, Dugan geurti, korner! Oso ondo Ainoa. 2 kilo osada baloigaz, 2 kilo osadak erdiratu, Duganek buruz ez da ikutu eta alazkenean ateko zatea. Buruz ikutu barrio be Unzuek, Erika jaurti eskerrez, kabora! Isek eskerrera Maite Oroz, Maite Orozek burua altzau, pasa hona da Morazaren zatai, lastima ez du Ainoa Moraza. Marten segaletik jokatzen, Eunate doko aurrean, pasea hona da Andonobaren zat, Andonobarea barruan kontuz, Andonobak lurrera joan da Ainoa, Andonova jaurtik gora. Aurrean xerra duko, hortxe dago Mariona area barruan sartu edatu eta korner. Azkenean kilosa da, area barruan ipini eta gola. Gero atletik orain esan sartun da, erdiratu Melanik, Marten zeldu leike buruz, kanpora. Ainoa Moraza, pase Erika Vázquez zat, nekan helduko da! Jokoz kanpo. Marta Torrejon, hortxe Erika Vázquez, area barruan sartuko Erika erdiratu, zuzenen kanpora. Erika, Maite, badiko falta. Eta jatza artela izberko litzake. Erika jarretzen da baloiagaz, eskumatik, Erikaren pasea, ona Julema korrazentzat ez dago jokoz kanpo, Pereira aurrean, Julema erdiratu Erika heldu, lastima. Guztia eduki nahi. Eta gutxiago ordaindu nahi duten entzat. Euskaltelek aurkezten du, onenetan onena. Erdi prezioaren erdi prezioan. 200 mega, 25 giga. Premium telebista eta finkua deiekin. Zatoz Euskaltelera hilean 19,9 euro bakarrik ordainduta. Zarena zarela, osoa bat dako bakoitzarentzat. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor. Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierri, Eder, Geray, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. ¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en San Mamés, haceros con el gaste abono.
Además, entráis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Para los que quieren tenerlo todo, Y pagar menos Euskaltel presenta lo mejor de lo mejor por la mitad de la mitad. 200 megas, 25 gigas, tele premium y fijo con llamadas ilimitadas. Pásate a Euskaltel por solo 19,9 euros al mes. Seas como seas, hay un Osoa Para cada persona. Eskerrez? Seguro baietz. Guk ez dakigu eskerrez buruz, Arias kanpo, golik sartuko dugun. Bueno, baina gazteago gera. Beraz, gure debuta ikusi nahi bezu esan mamezen aurten, egin gaztea bono. Gainera, guzinatutako 2 kamiseten zozketan sartuko zarete. Behin bakarri gara gazte. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor, Descubre un club con nombre Dani. propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Mierri, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Ichi, Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas.
Eguerdion barriro be, lehen batik, ametxe gagoz, ezkera inora joan. Bigarren zatia ondino, zeueri emoteko prez gagozt. Partiduaren bigarren zatia orain txasiko da, Bartzonak ipiniko da baloia jokoan. Ez dago aldaketarik, Atletiken bai lehenengo zatian, Nekanen lesionatu egin delako eta Julemas hartu da, Bartzelonan ez. Epaileak zer dino ba. Ondino ez dira ordu bata, karo, bagizue. Telebizioa eta orduak eta... Bueno, lasterra ziko... aldaketa egonda, zean Marta ikusten donik. Aldaketa egonda, eta nik uste dut ez maite da, ez maite da, parkatu. Lehen golpe hartu da maiteek eta lako bendaje badauko izterrean, eskepe beste puntan dau. Eta bai maite oro da, guzti izan dut hasiera baten Marta zala, baina maite da, izterrean bendaje etxo bategaz. Beraz, lehenengo zatia maitu da ben 22 jokalariak, jokatuko da be. Telebizioa dela eta esaten ibilinaz, honek estatu batuetara ez dira joango jokatzen, seguruenik, baina puntual hasi behar da. Eta ordu bat aiuteko oraintxe bertan hasi da bigarren zatia. Ben Atleti, guazen, 45 minutu daukagu, ze gaitik ez? Bardinetaren gola, sartu behar dugu lehenengo. Da gerokoak. Baloiegaz, Bartzelona, paino satezaina. Pereira duke inguruan eta baloia berentza da. Hortxe, Pereira, baloia ataraten. Marta kaurera Martens, baloia Damarisek berresuratu, Maite Oroz, Damarisek Urrola, Damarisek erdira Ainoa, beste zentralari, Vanessa Ginbert, Bane metroak irabazten, pasa ez da ona Mariona berresuratu, Unzuek igutu, Vanessa katzera, Ainoa keunatega jokatu, eskerretik jokatzen Atletik, Maite Oroz ekatzera, Ainoa katzerago duganen presio dalata, Ainoak baloia urrundu, hor baloia igutu dugu Biki Losadak, azkenean baloia berresuratu Damarisek Urrola geuretzat, Damarisek Erikagaz jokatu, Erikak erdira, gehiago edartu baten, Maitek Vanessari, Vanessak zabaldu Sierra erdirantza, baloia bestaldera Eunaterentzat, Eunatek paparrez kontrolatu, Martesen presioa, azkenean baloia Bartzonak berresuratu, Biki Losada, Bikik baloia erdira Duganentzat, Dugan area barruan, urten egin dau Dugan baloiagaz, Ederto Ainoak baloia urrundu, ufa! Aukera bikaina Bartzelonarentzat, baina hor zondo hor Ainoa defentzalaretan kontuz erasoak jarraitzen dau Dugan baloiagaz edo Martins parkatu, Martins eskumatik erdiretu korner. Zelako aukera izan dauen Bartzelonak, hortxe duzue barrio be, errepikapena, eskerrak Duganen jaurtik eta hori Ainoak baloia kornerrera bialdu da, epa Maite barriro be txarto dago. Zelako suerte txarra daukagun lesioakaz. Jesus, Maria eta Jose. Lehen Nekane izan da lehenengo zatian, orain Maite oro da, ezin du jarraitu Maitek. Katxiz, la porreta de San Blas. Zirauki gurtengo dau, Maiteren ordez. Baldak eta bi egin dauz Atletikek eta bi aderri gortuta. Nekane izan da lehenengo zatian, lesionatu dena, bere ordez Julemak urten dau, orain Maite oroz da eta Zirauki gurtengo dau. Zelako suerte txarra. Txaloak Maiteri, haupa Maite. Eta Maria Zirauki gurten dau. Ezki horretan besteko gu suerterik, Aldaketa biak derrigortuta, bigarren zatia hasi baino ez da egin. Eta aldaketa bila derrigortuta egin dau Joseba Agirrek. Korner atara Bartzelonak, baloiak urten egin dau. Bai, ateko sakea izango da, baloiak urten egin dau alako. Bueno, baia suerte txarraia amaitu dan, lesioakaz, eta merezi dugu. Ainoak atarako da bateko saki hori, luze, atezainak,
Luzatara Ainoak, zelan ez, Damarisek ikutuko dau, bez? Jaginionik, Damarisek buruz ikutu, urrundu Maria Leonek, Biki Losadak barrio Maria Leoneri, Maria Leon baloiagaz, hor presioa Jule Makorrez, falta dago, epaileak ez dago zerra desi, Ainoak, falta ez, Ainoak jarretzen du, falta dago. Bueno, falta egonda, bai, falta egonda. Falta egonda eta pitau dau. Melani ez protestarik egin, ze falta garbi izan da. Eta ganera txartela daukazu. Bueno, egin gure baduzu protesta. Ainoak atarako da, ez, azkenean Erikari itxiko dutxe, falta hori ataraten. Erika Vázquez baloiagaz. Falta atarako dau, gisa esian dugan dago. Area barruan ipin Erikak ondo doa, urrundu kornerrera, Melanik buruz ikutu da balako. Benga Atletiken aldeko kornerra, guazen eskak. Hortxe du Eunate, benga neska, guazen, haupa Atletik. Eunate katarako dau, korner hori. Maita, hemen gure hurrien, hau elur jota doa, gizagia. Haupa Maite Oroz. Eunate kornerra tarateko prest. Venga, area barroan ipini ondo doa. Urrundu duganek buruz, baloia Morazari. Gora joan jako baloi hori, Ainoa Morazari eta teko sakea Bartzelonaren zati izango da. Berrogeta 11. minutuan, Pereira baloiagaz, luze jokatu zentralak, baloia Unatek buruz ikutu. Lastima ez da heldu da Damaris, bai heldu da Biki Losada, buelta emon Biki Losadak. Maria Leonek erdida Mariona. Ateko sakea geretza da, alboko sakea. Sierra katarako dago alboko sake hori. Marionaren hainkan baloia jo dagoelako. Sierra lekua eskatuten epailari. Eta alboko sake atarako dau Atletikeko jokalariak. Azkenean Morazak jokatu. Morazak baloia aurrera. Melanik baloia atzera. Maria Leonek Biki Losadari presioan Damaris. Lastimea Maria Leonek. Arragui baloia berreskuratu Sierrak Atletikentzat. Sierrak Arraguik ikutu eta alboko sakea. Harin atara dau Erikaga jokatzeko. Baloian Arraguik moztu dau. Maria Leon. Biki Losada bestaldera, Marta Torrejon, aurrean ziraukidoko, hortxe dago Martens baloiagaz, Eunate defentsa lanetan, Martensek jarraitzen dau, Biki Losadak buelta bestaldera, hemen eskerrean Melanik buruz ikutu, metroak irabazi zen Melaniz, aurrean txagertzen dago Marionak, ederto baloia berreskuratu, Unzuek, hortxe dago Erika Vázquezek Morazari emon, honek atzera Sierrak badazpada, tezainari emon, Ainoa tirapuri, duganen presioan, Vanessa Ginbert, metroak irabaziz, guazen gorantza Bane. Honek duan nekazko gorritun da, ez da nekatzen. Ainoa, eta tezainak beste Ainoari, bere tokaiari. Hortxe Ainoa, metroak irabaziz, ez da Unategaz konpondu. Ez dira urrule hartu. Eta alboko sakea Bartzonak atarako dau. Marta Torrejonek atzera, Pereirak, Maria Leonek jokatu. Maria Leonek Melani. Maria barrio be. Besta aldera, antxe dago Pereira. Baloien moduten orain Bartzona, Marta. Baloia zapaldu. Biki Losada, ederto, baloia berreskuratu Erikak, baloia gaz, Unzue, falta, Amragui. Partidu amaituko da eta ez dut honen izena ondo ikesiko. Euskaltelek eskainitako partidua dozue, Euskaltele enpresari eskaintzen dugu partidua, Atletik Barcelona, Bapes eta bat markagailuan 54. minutuan, Damari Segurrolak, pasea, Ainoari, guazen Ainoai, luze joan jako kontrola eta azkenean, Martins lurrea joan da, baina alboko atzakea izango da Barcelona talderentzat. Harinatara Marta Torrejonek, Biki Losadaren
pasea dugan entzazan, ez taldu, eta aldaketa egongo da Atletiken, 3. aldaketa egingo dau Joseba Agirrek, Leia da zeleratuko da jokalaria, haupa Leia, suerte, ikusiko dugu noren partez, Ainoak luze jokatu, buruz ikutu Unzuek, Moraza bebai, nik uste dut Ainoa Morazaren partez izango dela, ikusiko dugu. Pasea Mariona eskerretik, ondo gurutzatuko da gure Vanessa Ginbert. Ze hona dan, oso ondo Banea. Ze hona dan Vanessa Ginbert. Unzuek baloia, luze aurrera, horre Maria Leonek baloia berreskuratu Bartzelonaren zat, Moraza presiñoan, Pereira Marta Torrejoneri emon, eta Marta Torrejonek atezainari, paños atezainak luze jokatu, buruz ikutu dabor Sierrak, Erika Vázquezek ezin izan da kontrolatu, Moraza, Erika Vázquezek ederto, Julemari zabaldu, Julemak, Ainoagaz jokatu, falta, epailak ez da bezerra dirazi. Kontuz kontrasoagaz, Biki Lozadak beste aldera, Eunate oso ondo, Eunatek baloia mostu, Paparrez, guazen kontrasoagaz, joan egineko, lastima. Bueno, aldaketa gongo da, uste dut, aldaketa gongo da, eta noren partez, ez, azkenean, Sierrak urtengo dau. Honek esan gure dago, Ainoa Moraza atxeratuko dela, eta Leia jokatuko dela eskumatik. Txaloak Sierrari, 3. aldaketa egin dau Atletikek, eta Ainoa Moraza ipiniko da eskuin lateralean, eta Leia ipiniko da eskumatik jokatzen. Bartzelona dauko baloia, Hotxe Biki Lozadak buelta emon, Melaniren kontrola, Mariona eskerretik jokatzen orain Bartzelona, ederto Ainoa Morazak baloia berreskuratu. Hortxe dago Unzuek baloia luze, Melanik mostu buruz, Mariona eta Biki Lozada, Melanik azkenean erdira, hortxe dago Martensek buelta, Anraui baloiagaz, bat bikoa egin Andono bagaz, Barrio behan Rauik, eskerrera, Mariona, Paparrez kontrola egin, atzean itxigure dau Leia, Melanik metrak irabazi zaurrerantza, Martensek jaurti eta Ainoaren eskuetara, ondo, Ainoa. Horain, apur bat igartzen da, 57. minutuan gagoz, venga, neska kondino asko gelditzen da, eta denporea be, badaukagu aurretik, animo. Ainoak luze jokatu, hortxeago Martensek atzera, Marta Torrejonek, Pereirak, Maria Leonegaz jokatu, Maria Leonek Melani, eskerret jokatzen Melani, luze jokatu gure, ontxe Dugan eta gure Beckenbauer, Vanessa Ginbert, baloiak urten egin dau, eta atezainaren zada baloia, Atletiken aldeko juak, venga naskak, Atletik, guazen. Atara, Ainoak, Unzuek buruz ikutu, Zirauki helduko da baloi horretara, Maria Zirauki baloia atzera, Morazak baloia astindu, hor burrukan, falta eskatzen dago horre Erikak, baina Maria Leonek baloia eroan dau, Melanik atzera, Maria Leonen presiñoan, ia baloia galtzeko zorian, azkenean, Mariak baloia erdira, falta eskatzen du borre Marionak, Biki Lozadak Maria Leoneri, Maria Leonek Maria Zirauki atzean itxi, eta azkenean alboko sakea geuretzat. Jo, Moraza barrio be, beleunean mi. Ez dugu gure inor gehiago lesionatzerik, nahikoa daiata. Lurrean dago Ainoa, beleunen antzamin hartu dau. Ez dugu behar lesionatu gehiago, Altzau da Ainoa. Venga, Ainoa. Eskerreko belaun horretan, golpe hartu dau. Jokalari Gipuzkoarrak. Unzue. Hortxe Unzuek. Eskerrera Ainoak Eunatek jokatu. Eunatek Leia, bat biko egin, benga Euna guazen falta. Eta hori izta txartela. Martensen txartela ez da atzetik zarrera eta zankadila ipinite.
Bueno, isildu inguna, segero neue berotu egiten nazeta. Erik Abasquezek atarako da falta hori, aldaketa egingo dau Fran Sánchezek, Barcelona taldeko entrenatzaileak, talde kataluniarrak bere lehenengo aldaketa egingo dau laster baten, 49 minutuan gozanean. Erik Abasquez eta Eunate atarateko prest, Erikak atarako da, Erikak txarto, Martensek baloia berrezuetu kontuz kontrazoanaz. Martens eta Dugandoaz. Martensek baloia galdu. Eta Ainoak baloia atzera, beste Ainoari atezainari. Honek Eunateri emon. Eunatek baloia ondo kontrolatu dau. Pase atzera. Ainoa. Ainoa tirepu. Banesari emon. Banesa ginbertek Ainoa Morazari. Ainoa Morazak luze jokatu. Erika hor burrukan Mariagaz, azkenean baloia Pereira, falta. Eta bigarrena da, kalera joango da. Nik usto kalera doala, Melani, bai, bigarren txartela ikusi du Melanik. Beraz, Barcelona, 10 jokalarik ez dituko da, eta orain Komeriak Barcelonan aldaketa harin egin gure izango dabe. Kanpora doan Melani, txartela ikusite. Protesta egiten jarraitzen dau, epaia inotxo kanpora joteko. Hortxe dozue barrio berrepikapena. Bueno, niretzako neure ustapalean, ez da txartela ikusteko modukoa, baina kuidauz. Leilak urtengo du Barcelonan. Fran Sánchez, Estu eta Larri orain entrenatzailea, aldaketa egin gurean. Melani kanpora doa, 10 jokalari gaz. Eta aldaketa egongo da, dinogun moduan. Barrura sartuko da Leila eta Mariona doa kanpora. Prisau harik orain Mariona. Bueno, Leila sartu da, esker lateran ipiniko da Leila, Melaniren lekua betetako. Beraz aurreko jokalari bat kendu dau Fran Sánchezek eta esker lateralean Leila ipiniko da. Venga, guazen, jokaldi hona da bardin eta lortzeko eta eurek 10 dagoz. Venga, neskak, Eunatek, area barruan ipini, ondo doa! Ez da ezer pasau, baloia urrundu azkenean. Eunate baloia gaz. Orduganek ainki altzau dau. Eunate jarretzen dau. Bega Euna guazen. Pasea Erika Abasquezen zat. Eskumatik Erika Abasquez laprazte egin dau, lastima. Horretan besteko suerteik eta azkenean baloia. Geuretza da, ez. Euretza, Bartzelonaren zat. Lastima. Leilak ipiniko da baloia jokoan. Bartzelonaren zat. Txistua jo. Epaileak, Leilak jokalariei taldekidei aurrean zaioateko sanez. Luze jokatuko dau. Leilak luze. Banesa ginbertik ikutu. Leia eta Amraoui. 20 zentimetro ataratzen dutzoz. Horre protesta txartela da. Eta txartela ikusiko dau. Ez da lehenengo protesta. Lehenengo zatian be falta bi jarraien egin dauz Amraouik. Danetan egiten dau falta. Egia da Leia baino 20 zentimetro gehiago daukazala eta gorputza, bueno, beste bategaz konparauta, edo zein toketan halako gauza pasatzen diela, baina hori da gauza eta bestea protesta egitea. Eta protesta handi egin dau. Erika Katara, Banesa, Ainoaren kontrola, Eunate eskerretik, Eunatek erdiratu, ondo doa, buruz, Pañosen eskuetara. Unzuek ikutu da buruz, eta azkenen baloia Pañosen eskuetara joan da. Pañosek luze, Eunate buruz ikutu. Baloia gazor, Marta. Ando Novak, lurrea joan da Mariz, azkenean Erika katzera, Eunatek Ainoagaz jokatu.
Vanessa Ginbert, Morazak Ziraukiri, Barrio B. Amraui hor defentsa lanetan, Maria Zirauki jarraitzen da, oso ondo Mariak, Vanessari emon, Vanessa bestaldera, hortxe dago Ainhoa orain metroak irabaziz, Eunateri baloia zabaldu, eskerrean, Ainateren erdirak eta Julema ez dago jokoz kanpo. Bueno, hor, Maria Leon Marrazeneri eskatzen altzetako bandera, baina, karo, ezin jo baltzau, ikusi arte zer egiten dagoan Julema korrezek. Arauak behintzet hori xe deino, baloiaren bila doanean edo baloia ikutzen dagoanean, orduan altzeu behar dauela eta sarinago. Atletiken aldeko oiua jarraitzen dabe. Aupa Atleti, aupa neskak, eta aupa Atletikeko saletu guztiape. Baloiagaz kontuz dugan, ederto Vanessa. Eunate, baloiagaz, zelako apurua pasau dugu maia. Egon da, Vanessa Ginbert, duganen gola, ekiditeko, oso adi, geure zentrala. Hortxe dozue Barrio B, errepikapena. Dugan bakar gelditzen zen, ate zainatzen itxi, baina geure Vanessa Ginbert be ederto baten. Andonovak baloia Martari emon, baloia urrundu, Eunatek buruz ikutu, Unzueri falta. Anraui, estotzu bigarren atarako. Baia, badaro zuzeupe bai falta batzuk. Eta uste dut, Fran Sánchez be konturatu dela, eta baleiteke urren aldaketa be berena izatea, txartel horia daukolako. Vanesak eskumara, Maria Zirauki kontrolez, Paparrez ederto kontrolatu. Unzue katzera. Vanesak erdira. Egurrola, Damaris Egurrolak bestaldera, oso ondo Maria Ziraukiri honen kontrola ona izan da. Venga, Maria guazen, Ainhoa Moraza, erdiratu egileke, Ainhoak erdiratu ondo, ez da heldu Julema. Oso ondo neskak, jokaldi ona. Atletikek egindakoa, eta kontuz orain Bartzelonaen kontrarazoaga, Sonepe, bizkor jokatzen dabalako. Pasea Marta Torrejonek duganeri, edertu Ainhoa gurutzatu alboko sakea Bartzelonarentzat. Bigarren aldaketa egongo da Bartzelonan. Korrika eta presaka ikusten duguz, talde kataluniarren jokalariak. Eta, laster baten, joango gara, bigarren aldaketa horregaz, Biki Losada katzera. Maria Leon nik izan dukean, Raui izango dela, ze txartel horia duko. Eta, ja badaroaz beste falta pare bat. Epa, ukubile sartu norain. Leila baloiagaz, ez da baloia kanpora botako. Maria Leonek Pereiragaz jokatu. Hortxe Maria Leonek, Martens dagoen tokira, Moraza dauko aurrean, Martensek erdiratu, bigarren zutoinean Andonova helduko da, Andonovak baloia atzera, hortxeago Biki Losada, jaurti Biki Losada, kanpora. Biki Losadaren jaurtik eta kanpora, eta nik ustot Anraui izango dela, kenduko da jokalaria, eta nire tranquilduko naz, zebre izena ondino ez dut ikasi. Hortxe dozu errepikapena, lehengo jokaldiaren errepikapena, Damarisek buruz ikutu, urrundu egin dau Pereirak, oraingoan Ainhoak, Barrio B Pereira, edertu Julema ez dago jokoz kanpo, ai, nire zalantza daukataz, Marrazainak harina altzado banderatxoa, azelako aukera zan, ia Barrio B ikusteko aukera daukagun, hortxe dago errepikapena, a ber, bai, ez dut ezer esan. Bai. Alexiak urtengo dau Bartzelonan. Ikusiko dugu nore partez. Baloia mogi duten, Pereira. Baloia zapaldu. Atezeinari emon, Pañosek, baloia luze. Andonovak baloia ikutu. Marta Torrejon. Martak. Erdira, Anraui katzera, Atezainari, Pañoseri, eta Pañosek baloia luze, Andonova estaldu, Eunatek buruz ikutu dau,
Hortxe baloia Dugan entzat. Dugan baloia gaz atzean itxido eunate. Ona da Dugan, Baloia Marta Torrejon. Marta Torrejonek Andonobari emon. Ainhoa gurutzatuko da. Oso ondo Ainhoa. Oso ondo Banesari emon. Banesa Ginberteri. Eta Banesa Ginbertek erdira eunate. Eunatek. Leia, venga, guazen eskak. Leia baloia gaz. Basea Erikaren zazan, ez askoa itxaron dau. Leia barriro be, Julemak bestaldera. Unzue, ez baloia galdu. Oso ondo. Eskumara, Ainhoa Morazak Maria Ziraukiri. Zirauki eskumatik jokatzen. Pasea erdira. Unzue dagoan tokira. Unzuek eunateri emongo dutzo. Bai, hortxe dago. Esker laterala baloiagaz. Ondo ipini baloia. Ondo doa baloi hori. Ona da erdiraketa. Ikutu buruz Maria Leonek. Hor min hartu dau Julemak. Lurrean dago Julema. Baina honek ez dabe baloia kanpora botako. Hortxe jarraitzen dau. Biki Losadak. Dugan. Biki. Bestaldera Andonova baloiagaz, Andonobak beste aldera, Martins entzat, ez dago jokoz kanpo Martins, kontuz kontra Sonegaz, Julemak zutundu da, pase atzera, Leilak erdiratu, Ainhoaren eskuetara zuzenean. Bueno, errekuperatu da, Ainhoa hor atezainak, keinu egin dutzo Julemari, hortxe ikusten duzu Julema errenka. Ainhoa Katara, Pereirak ikutu, hor Unzueri kontrola joan egin jako Martens, Atletiken aldeko joak, Lesaman, 70 minutuan, 20 gehi luzapena, partidu amaitzeko, Bartzelona irabazten bapeseta bat, Maria Leonek, Andonobaren zapasea ez dago hori hartungo, ez da motor bat hartun dabe, eta emoten dago aldaketa ongo dala, Alexiak urtengo dau, eta bere lekua Duganek, itxiko dau. Dugan azkenean izango da, kanpora joango da jokalaria, oso jokalari ona, aurrelaria. Kanpora doa, eta Alexia sartuko da, beraz, Bartzelonak bigarren aldaketa egingo da, Atletik egoratu ja, 3 aldaketa egin dituela. Prisabarik doa Dugan orain kanpora. Bueno, Alexia sartuko da. Baloia ataraten orain, Ainhoa, baloia Damari Segurrolarentzat, Damarisek baloia zabaldu, Ainhoa Moraza dagoan tokira, Ainhoa Morazak erdira, Unzu ez taldu, baina bai Julemak buelta amon, pasea ona, Leiarentzat, benga Leia guazen, Marta dauko aurrean, Leiak jarraitzen dau baloiagaz, pase ona, Ainhoa Morazari, Ainhoa Morazak kontrolatu, eskumara, Maria Zirauki, Mariak erdiratu, ona da erdiraketa, ez dago inor bigarren zutoinean, eunat helduko daia baloiak ez den urtetan, urten egin dago. Normala da, 72 minutuan dagoz eta nekea behigarri egiten da, eunategia asko korridu dago. Gaurko partidu honetan, eta antxe doa Pereira alboko sake hori ez, baloia kanpora botateko, Inungo Prixabarek. Paños, atezainak atarako dau. Ateko sakea Bartzelonarentzat. Taldekidei aurrera joateko esanez, luze atarako dauela eta epaileak txistua jo esanez, Paños mobidu eta ez denborari galdu. Atara dau, Unzuek buruzikutu, Maria Ziraukipe bai. Lastimea, Erikakor sombrerotxo egin gura izan dauelako, hortxe dago Leia baloiagaz, Leiak baloia zapaldu ederto Damaris eriemon, Damarisek Erikari, Erika bizkarrez jokatzen Leia, Erika barriro be, jaurki Erika, kanpora. Lastima ba, lastima, baina oso ondo. Ondo topauta jokaldia, jaurti eskerrez Erikak, baina baloia kanpora joan da. Urrengoan sartuko da. Euskaltelek eskainitako partida dozue. Eureri esker, Euskaltelek eskaintzen dau partidu hau. Atletik Bartzelona, ligako lehenengo partidua. Estreineko Zibedrola ligan sartunda gagoz, bapeseta bat. Momentuz Bartzelona irabazten momentu dinot, ze Atletikek
ez da gizegaitik, baina bardinketaren gola sartuko dagoela emoten dozta. Venga, guazen atletik, guazen eska, kaupa atletik. 2 kilo zada baloiagaz, 2 kilo zada korpasea Martizentzat, jokoz kanpo. Geuretzat da baloia, venga, guazen eskak. Azkenengo arrankadatxoa, 16 minutu gehi luzapena. Partidu amaitzeko Lezamako instalazioetan, atletikek Papes Bartzelonak bat. Ainhoa Moraza baloiagaz, luze, Ainhoa Moraza, jokoz kanpoan Julema, 2 kilo zadak buruzikutu, Ainhoa Moraza atzean itxigure dau. 2 kilo zadak baloia zabaldu, buru altzao, pase atzera, Leila dagoan tokira, Leirak, Maria Leonegaz jokatu, 2 kilo zada, presiñoan Unzue, honen hainkan baloia jo, eta alboko sakea, talde Kataluniarrak atarako dau, Leilak, bigarren zatian urten dauan jokalariak, Maria León, erdira, Anraui, presiñoan Damariz, Maria Leonek, baloi horrendu, zelan nimetan dauen jendeak, zelan guzteteaten Lezaman, atletiken aldeko juak entzutea, gure neskak merezi dabelako, gure neskak behar dabelako, Ainhoa tirapuk, luze, Damarizek buruzikutu, Julemaren pasea Leiaren zat, azkenean baloia galdu, eta baloia Bartzelonako atezeinaren zat, Pañosek baloia horrendu, luze, biki luzadari falta, Ainhoa Morazak egindako falta. Parkamen askatu Ainhoak. Bueno, gaur atara behar da falta, Gaba egin baino niñago. Hortxe dago 2 kilo zada, falta hori atarateko prest. Ez, Alexi izen da. Luzegi joan da baloi hori. Eta Ainhoa tirapuk atarako dau, baloia. 76. Horre minutuak dira. Atara. Julemak buruz ikutu, Erika Vázquez ez taldu. Pereirak baloia ikutu dagoelako, Maria Zirauki, Leila Gazburukan. Hortxe dago 2 kilo zada, pasea Leilari, ederto Vanessa. Ondo Vanessa egin behar. Eta alboko sakea, talde Kataluniarrak atarako dau. Biki Lozadak Martensegaz jokatu. Lozada, bat bikoa egin Alexiagaz. Pereira. Anraui, Pereira. Maria León. Maria Leonek pasea ez da ona izan. Baloia Ainhoa Morazak berresuratu. Maria Zirauki. Ainhoa, bestaldera. Damariz. Damarizek Julemari. Unzue. Damariz ondo baloien moduten atleti. Venga, guazen eskak. Vanessa. Bizkortasuna eskatzen dau Joseba Agirre. Kariñago moduteko baloia. Ainhoa Moraza pasea ez da Maria helduko. Zirauki ez da helduko. Maria León Ariñago helduko da. Eta azkenen alboko sakia geuretzat. Metroak irabaziz. Venga, guazen eskak. Merezido batletekek. Barrengetaren gola. Segaitik ez. 77. minutuan. Ainhoa Morazak alboko sakia atarako dau. Erika Gaz jokatu. Ainhoa, erdiratu Morazak ondodoa. Ai, Damarizen buruka da, kanpora. Aldaketango da Bartzelonan, Barbara da, urtengo dauan jokalaria. Eta Andonova doa kanpora. Andonova kanpora eta Barbara barrure. 3. aldaketa. Bartzelonan. Andonovak kanpora doa Andonova. Prisek itxigaz. Eta Barbara sartuko da. Sartu da Barbara. Atara. Anraui, atzera. Atezeinari, Pañosek baloia urrundu, baloi horrek urten egingo dau, ez talduko baloi horretara Barbara, eta Eunatek atarako dau, alboko sakea, talde zurigorrientzat, Ariñatara, Unzuerentzat, Unzuek buelta emon, Vanessa Ginbert, Maria Ziroukiri, pasea, atzera, Moraza,
Morazak Banesari. Banesak ez dakit noga jokatu, azkenean Ainhoa Morazari mon. Erdira, Maria, Zirauki Morazari oso ondo atletik, Unzuek baloia zapaldu oso ondo. Atzean itxi, Alexia, Unzuei jarrizten da baloiagaz, pasea Maria Ziraukirentzat, Maria erdiatu egileke, erdiak eta hona da! Urrundu egin dago horre, Marta Torrejonek alboko sake, hau pareska! Txalo alezaman, jentea berotute, venga, guazen! Ainhoa Morazak atarako dago alboko sakori. 79 minutu oraintxe beteko da. Unzue baloiagaz, Ainhoa Moraza, ipini, Ainhoa ondo erdiratu. Erdirak eta ona da, urrundu egin daue Alexia, baloia Eunateri, ez hor kontuz, Eunate eta Barbara, oso ondo Eunate. Aupa super Eunate, metroak irabazten. Ezkerretik baloia Leiari, Leiak baloia kontrolatu, barrio be Eunateri emon baloia, hortxe dago Erika Vázquez, Erikak buru altzau, baloia ardira Damari Segurola, Damarisek gehiago, Unzuek baloia ardiretu egileke, jamareltzen dan Erika, urrundu egin dago horre. Maria Leonek, eta falta, Ainhoa Moraza falta Biki Lozadari, hor lista gonda Biki Lozada. Esperientziak eta veteraniak halako jokalietan be igarri egiten da. Bueno, azkenengo aldaketa egingo da Joseba Agirrek, Marta zelairetuko da seguruenik, laugarren aldaketa. Ainhoa Moraza baloi ekutu Unzueri, barrio be Morazak aurrera, Julema ez da baloia horretara helduko, Damari Segurola ikutu, Leia ez da heldu, Erika Vázquezek baloia bajatu, buelta emon Erika, oso ondo, baloia Ainhoarentzat, Ainhoa metroak irabaziz, baloia ardira Leiak zabaldu, Eunate katzera, Ainhoari emon barrio be, Ainhoak Erika Vázquezek jokatu, buelta emon, Damari Segurola, venga Damariz guazen, pasea hona Erikarentzat, Erika zer egiten dauan, Julema Korrez, zapaldu baloia, aukera hona zan Ziraukirentzat, Damariz jaurtik, kapuro! Jaurtik eta hona Damarizek egindakoa, aldaketa gongo da Atletiken, Marta dago urtetako prest, Ian oren partez urten dauan, Erikaren partez. Txalo zaparra da izango da Erikarentzat, partidu hona jokatu dagoalako. Aupa Erika, Txalo pilloa beretzat, eta Marta sartuko da. Joseba Agirrek egin dau, laugarren eta azkenengo aldaketa, azkenengo 9 minutua gehi luzapena jokatzeko, Bartzelonari ondino beste aldaketa bat gelditzen jako, hortxeago Pereira baloiagaz, Pereirak baloia urrundu, Barbara ez da baloia horretara helduko, Eunate bai, alboko sakea, Atletikentzat, Atara, Unzuek baloia, Ainhoa Morazari emon, Ainhoa Moraza metroak irabaziz, gora luze jokatu gure, Damariz ez da baloi horretzen helduko, kontuz kontra zoagaz. Buelta emonor Alexiak, Alexia baloiagaz, Barbararen kontrola, atzera Marta Torrejonegaz jokatu, barrio Alexia, azkenean geuk berrezuratu dugu, oso ondo hor Marta. Baloi hori burrukatzerako orduan, Eunate baloiak atzera, Ainhoak Banesagaz jokatu, hortxe Banesa, baloia Ainhoa Morazari, Ainhoa Moraza, barrio be Banesari emon, Unzue, Banesa Ginbertek, Morazak aurrera, lastima, hor Unzue pentseu izan da, Uleia dagoela atzean, kontuz orain kontrara zoagaz, Ufa, oso ondo Banesa, ze pase hona San Martesentzat, orain erratu eginda, Anrauik Barbara jokatu, Anraui barriro, Alexiak beste aldera, Marta Torrejon, Anraui, baloien moduten orain Bartzona, benga guazen eskak, Biki Lozadak, Maria Leon, taldea atarateko dino Joseba Agirrek, taldea atara gure dabela, benga guazen presiñaga, Zederto, Maria Zirauki, baloia berezkuratu, benga guazen eskak, lastima, ez da pasea hona izan. Damarize berrezuratu Atletikentzat, Marta,
Benga neskak, segaitik ez. Martak pasea, Julemari, Julemak erdiratu, ai, Leia estaldu. Leia estaldu. Eta teko sakea Bartzelonarentzat, ez duko prisarik Bartzelonak, 84. minutuan. 6 gehi luzapena, partidua amaitzeko. Eta Atletiken aldeko joak jarraitzen da bele zaman. Venga, batara paños. Atara pañosek. Ainhoa Morazak baloia ikutu. Hortxeago Leia katzera Unzueren pasea ez da ona izan. Baloia berezkuratu Bartzelonak. Biki Lozada katzera Maria Leonentzat. Alexia baloiagaz. Damarisek Unzueri itxi. Unzuek Ainhoa Morazari. Ainhoa Morazak aurrera. Zirauki, Barrio B, Ainhoa Moraza. Unzue, baloia ondo moduten orain Atletik. Vanessa Ginbertek Ainhoari emon. Ainhoa metroak irabazi, Zeunategaz jokatu, baloia eskatzen Marta, hortxeago pasea, Martaren ez dago jokoz kanpo, Urrundu Pereira korner. Venga Atletik, guazen azka, kornerra, 85. minutuan, 5 gehi luzapena. Aukera ona ontxe, bardinketa sartzeko, eta merezi dugu, segaitik ez. Venga, Maria Ziraukik atarako dugu kornerra. Azelako postasuna hartungo dutenik, Atletikek bardinketaren gola lortzen badau. Txaloak, Lezamako instalazioetan, beso altzau, zer, pakea eskatzen, hor, Julema eta Maria Leonen artean. Eta epaileak biari etorri. Pakea eskatzen, epailea. Nekapur bat doztu egin da Barrio jokaldia. Venga, Zirauki. Ona da kornerra. Ez da inor. Vanessa estaldu. Lastimia. Venga, guazen, venga. 4 minutu gehi luzapena, topera, azkenengo alegina, azkenengo arnasa bota behar dugu. Hortze da orain. Alboko sako hori ataratera, Leila, inungo prisabarek. Hortxe dozue, esker laterala, bigarren zatean urten da bain jokalaria. Azkenean Unzuek, baloia, ez, Biki Lozadak, baloia berezkuratu Bartzelonarentzat, Biki Lozadak, Leila Diemon, Leila Kerdira, Atletik baloia berezkuratu ingo dau, Ainhoa Morazak ez, Biki Lozada, falta dago. Falta dago hor. Eta orain Barrio be, falta hori atarateko. 7 ordu, Maria Leonek atarako dago. Best aldera, antxe dago, Barbara, txikitxo da, baina baloi kontrolatu dago. Barbarak eunate, atzean itxigure, kontuz, Barbara jarraitzen dagoelako, aria barruan sartu, oso ondo eunate. Ateko sakea ganera azkenean. Baloia geuritza da, Bartzelonak azkenengo aldaketa egingo dago. Fran Sánchezek jokalari bat deitu dagoelako, ikusiko dugu nok gurtengo dagoan. Nik esango nuke Gema izango dela, baina laster baien baiestauko dugu. Ainhoa Tirapuk baloia atara, Unzue eta Biki Lozada burrukan azkenean baloia, Anrauirentzat. Baloia berreskuratu Atletikek, Vanessa luze, venga Jule guazen, Julema korrezen kontrola hona da, baina Urrundu Marta Torrejonek, azkenean Paños, atezainari emon, hortxe doa Leia presiñoan, Pañosek baloia Urrundu, Maria heldu da buruzikutu eta alboko sakea, Bartzelonarentzat, 87 eta 13 segundo. Gitxi gelditzeako partiduari minutu 2 eta piku gehi luzapena, nik esango nuke, 5 minutu falta jako zala gitxienez. Partidu neri Marta Torrejonek atara, baloi horregaz Bartzelona orain, baloia moduten, Barbara eskumati jokatzen eunate doko horrean, pasea Martesentzat, Ainhoa aurrean, Martinsek baloia galdu egin dau, kontrola joan eginako, eta alboko sakea eunatek atarako dau, Atletikentzat, laster beteko da, 88. minutua, beraz, 2 gehi luzapena partidua amaitzeko. Ainhoa baloiagaz, Ainhoak bere tokaiari emon, Ainhoa Tirapuri, eta Ainhoa Tirapuk, Vanessagaz jokatu, venga, Bane, guazen, buelta emon, Ainhoa Moraza, eskumati jokatzen orain Atletik, Ainhoa Moraza luze, Leia topa gurean, Leiak buruzikutu, abantelea hor, Pereirak Urrundu, Biki Lozada, Vanessak
baloia Damari Segurrolarentzat, honek Ainoari, oso ondo Ainoa katzean itxi dau Barbara, eta baloia zabaldu Eunateri, eskerretik jokatzen orain Eunate, Maria Zirauki, venga, guazen eskak, Maria eskerretik jokatuten, beste aukeratxo bat ondino izango dugu, Maria baloia gazpasea ona da Eunaterentzat, Eunate jokoz kanpo, jos! Parkatu. Jokoz kanpo, ikusi egin gure dut, Marrazaina banderatxo altzau da balako, ez da genik Eunate hor, jokoz kanpo egoan, hor Marra ez da ondo ikusten, bueno, parkamenak eskatzen dut ez, Aldako impulsiboki berba batek urten doztata. Bueno, ez da berba txarra izan, baina impulsiboa izan da. Venga, Paño sekatarako dau, ateko sakea, Gemaki urtengo dau, lehen esan dugun moduan, Eunatek baloia ikutu, Maria Ziraukik lastimak alduekin dagoelako, Anraui Alexiari emon, Alexia katzera hortzi dago Maria Leonek Leilagaz jokatu, aurrean Marta dago, lurrera joan da, ez dago faltarik, eta aldaketa egongo da. Ez, bastago aldaketarik, itxaun egingo dau. Bartzonak, Morazak atara, Vanessa Gimbert, 30 segundu gehi luzapena partidua amaitzeko, ia epaileak zemat luzatzen dauan. Eunate paparrez kontrola egin, Barbara doko aurrean, atzera Ainoagaz jokatu, Ainoa baloiagaz, Ainoaren pasea, ialde jaltzen den baloi bertara, pasea ona da, lehiak, ondo gurutzatu da Maria Leon, eskua eskatzen dabe, baina Marrazaina dino, ez dagoela ezer, epaileak dino, ez dagoela ezer ikusi, eta Paño zentza da baloia. Lastima ba. 4 minutu luzatuko dauz. Venga, 59 minutura goaz. Baloia Eunate, nekeia beia igartzen da, Gora dino Marrazaina, edo entrenatzailea. Julema eskerrera bialdu dau. Damarisek hor burukan, Unzue, aurrera, Unzue, Damaris, Eunatek, Maria jokatu gure, Zirauki, barrurantza dator, pasea Julemarentzat, eskerretik jokatzen, Julema korrez, baloia, zabaldu ez da pasea ona izan. Kontuz kontrasagaz, Alexia eta Unzue, Ederto, oso ondo, izan ikertzen den, kalidad deuken jokalariak. Moraza, Ainoa Morazak luze, Maria Leonek buruz ikutu, Damari helduko da, bai, ez dago faltarik, Leia baloiagaz, guazen eskak, Leiak eskumara, ondo, Marta area barren sartuko da, Marta gerdiratu, Maria Leonek baloia urrundu, 2 kilo salari emon, Unzue dauko aurrean, Barrio bepasea atzera, urrundu azkenean Pereirak, venga, guazen eskak, Banesak, baloia berreskuratu, ez baloia galdu, emon baloia, Ederto Bane, baloia eskumara, hortxe dago Unzue baloiagaz, 81 eta erdi, ondino minutu 2 eta erdi, falta jakoz, partiduari, Unzue baloiagaz, Unzuek Morazari emongo dutzo, venga, Ainhoa ipini ondo baloia, Ainhoa Morazak erdiratu, Paño zen eskuetara. Lastima. Partidu amaitzar dago, gogoratu guk urrengo emanaldia, datorren barikuan emongo dugula. Atletiken lehenengo taldearen entrenamentua. Ondino ez dakik guzorutan izango dan, baina zapatuan da Real Madriden kontrako partidua zaman bezen, gaueko 9 gitxegotan, eta entrenamentua barikuan, ondino ordua ez dakigu, hementxe ikusteko aukera izango dozue, eta partiduko estadistikak eta bideoak ikusteko aukera bebai. Leila eskerretik erdidatu, Vanessa Ginbertek baloia moztu, Joseba Agirre dino, baloia gora bialtzeko. Azkenean baloia alboko sakea, Atletik entzate izango da. Minutu bat eta erdi aldaketa egongo da, Martens doa kanpora, eta Gema sartuko da, oin Martensek tarduko da, nik ez da izema denpora. Orain honek tarduko dauena, pentsa, zema denpora izango dan. Amentxeator Martens, bostakoa Gemagaz, eta kontu, partiduari minutu bat faltaiago. Venga, gora, Bane, gora, venga. Moraza, Ainoa Morazak, Martak jokatu, Martak, Unzuek bestaldera, ez dago jokoz kanpo Julema, lastima, kontrola ez da ona izan, aukera ona zama,
Marta Torrejonek baloia urrundu. Vanessa hortxe burukan. Ederto. Ainhoa Morazak baloia bereskuratu. Leia Martagaz jokatu. Honek atzera Ainhoa Moraza Leiari baloia gelditu ingoiako. Falta. Hor falta egonda. Bai, falta dago. Venga, guazen, hau azkena data, Venga, guazen dan agora. Eunatek ipiniko dago baloia. Azkena izango da. Zema segundu, 20 segundu falta jakoz partiduari. Golaz hartzen badago Atletikek. Somorrostrotik entzungo da. Venga, guazen Eunate, kokatu baloia. Atletikeko jokalari guztiak aurrean, guazen, segaitik ez. Ja, azkenengo jokaldia izango data. Guazen baloi horren behia, bai erremate baten, edo bai erretzazean. Barbara Katzerako joan behar da, Giza Ezia atzerago ipini behar da. Venga, Atletiken aldeko joak. Eunatek ipiniko dau, baloia jokoan. Txistua joko dau, epaileak. Venga, guazen. Aria barruan, ipini, ondo doa! Azkenean, baloia, Julema! Urrundu egin dau. Anrauik, hortxe egonda bardinketa. Hortxe egonda. Oni ez da partidu amaitu. Ipini zu baloia barruan, Eunateren erdireketa. Ona da, ia rematatzen di daukagun. Azkenean, Alesiren baloia amaitu egingo da. Amaitu da partidua. Bueno, batxaloa neska, merezi dozu eta partidu ona. Azkenean Bartzelonak irabazi dau. Lastima gola, Bapes eta bateko 21. minutuan, sustantzibako gola izan dalako. Baina kontua amaitu da partidua, Bapes eta bat eta Bartzelonak erongo dau garaipena. Bageun aldetik besterik ez, horixe datorren barikuan, ondino ez dakik gordua, baina Atletiken lehenengo talderen entrenamentua ikusi izango dozue, Real Madrilen kontrako partidua prestatzeko. Eskerrik asko hortxe goterren eta aupa Atleti. Honek azkenean baloia sartu, Ederto baloia, Erika Vázquez Eremon. Erika kerdiratu hona da erdiketa, korner! Txaloak lezamanen. Azpitik orain, Ekanek, kanpora, ateko kontuz hor Dugan, bakar geltzen dalako Dugan, geurtik, korner. Oso ondo Ainhoa. Biki Lozada baloigaz, Biki Lozada kerdiratu, Duganek buruz ez da ikutu eta alazkenean ateko zakea. Buruz ikutu barrio be Unzuek, Erika Jaurti eskerrez, kabora! Isek eskerrera Maite Orozek burua altzau, pasa hona da Morazaren zatai, lastima ez du Ainhoa Moraza. Marten segaletik jokatzen, Eunate doko aurrean, pasea ona da Andonobaren zat, Andonobarea barruan kontuz, Andonobak lurrera joan da Ainhoa, Andonobak Jaurtik gora. Aurrean Sierra duko, hortxe dago Mariona area barruan sartu diratu eta korner. Azkenean Biki Lozada, area barruan ipini eta gola. Gero Atletik orain ezan sartun da, erdiratu Melanik, Marten zelduleike buruz, kanpora. Ainhoa Moraza, pase Erika Vázquez zat, nekan helduko da! Jokoz kanpo. Marta Torrejon, hortxe Erika Vázquez, area barruan sartuko da, Erika erdiratu, zuzenen kanpora. Erika, Maite, badiko falta. Eta ja txartela izarko litzake. Erika jarretzen dago baloiagaz, eskumatik, Erikaren pasea, ona Julema korrazentzat ez dago jokoz kanpo, Pereira aurrean, Julema erdiratu Erika heldu, lastima. Baloia erdira Duganentzat, Dugan area barruan, urte egin dau Dugan baloiagaz, Ederto Ainhoak baloia urrundu. Andonobak baloia atzera, hortxeago Biki Lozada, Jaurti Biki Lozada, kanpora. Ufa, Biki Lozadaren Jaurtik eta kanpora. Zapaldu baloia, aukera hona zan ziraukirentzat, Damaris Jaurtik, bueno!